Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Emakumeen lehiaren ostean gizonezkoen saio orain. Zailkatze estropada gizonezkoentzat, 3 itsasmila, bi luze ziaboga bakarra, itsaso zabalean lan asko gaurko honetan, hauxe da estropadaren monen bereizitasuna jaun Andreok, eta ea zer gertatzen den. Lehenik eta bengoz, bi multzotan banaturik direla badakizue, eta multzorik apalenekoak arituko dira, hau da, KE Ligakoak eta Galiziako Ligako ordezkariak, eta gero San Miguel Ligakoak favoritotzat ditugunak. Zailkatze estropadaren multzoetan, hau esek, amultzo bezala ikusten duzu hori, baina hori B multzoa da, lehenengo zabiatuko dena, Ondarroa, Zumaia, Lekitxarra, Kastreña, Meira, Trintxerpe, Santoña, Megrobe, Zarautz, Santurtzi, Getaria eta Mugardos. Galiziak 5 ordezkari hemen, emakumeetan ekarri ditu bi, baina alperrik. Ea, gero zer gertatzen den hemen gizonezkoen lehian. Tiran, San Pedro, San Juan, Astillero, Bermeo, Urdaibai, Pedreña, Orio, Kaiku, Portugalete, Zierbena, Cabo da Cruz eta Hondarribia. Denak lanean eta 7 postu dira Donostiarrarekin batera, ondorengo bi igandetan hemen bandera bila aritzeko. Eta ondarrutarrak pronto, segundu gutxi, barne lineatik adirazi didate minutu erditik bera. Denboraldi bikainen da, ondarrutarrak. Bere ala jasoko du bere bandera uretako epaileak Erne. Mentxe, Zast. Badoaz! Ondarrutarrak denboraldi bikaina esan du Ibonek, laugarrenak KE Ligan. Getaria izan da txapelduna, Zumaia bigarren, biak playofferako zelkatu dira, Lekitxarrak 3garren, Ondarrutarra laugarren, eta gero Donostiarra lasai, aurkarien lanak ikusten hemen. Ea igandean, ze moduz moldatzen diren Donostiarrak, hemen Ondarroa, eta Ibon, emakumeak balizara heldu direnean lan handiekin ikusi ditugu, gizonezkoentzat zailtasunak oraindik handiagoak, metro asko egin behar dituztelako, 1.000 eta erdi. Hori da. Kanpoko balizaren bila. Bai, jauna, emakumeek ziagoa eman duten tokitik, beste kanpora egin beharko dute, gaurko baldintza, petralabetan. Organira korronteak eta badira, eta, hor lan egin behar da. Burua hotz, bihotza bero eta lan egin behar da gogotik. Hor da orain Zumaia, hor da Telmo deun ontzia, Patxi frantzesek prestatutako kuadrilla osaren agindutara. Aurrez ondarrutarrak, antiguako amarekin, demoraldi polita egin dute Arrasatek eta bere mutilek, eta Larrinagaren agindutaran joan dira ondarrutarrak, hemen Zumaiarrak esan dugu, bi helburu, aldala ustekabeko bat ematea hemen, bat, bigarrena, oinak lurrean jarrita, sendoagoa, bigarren helburu hau, gero playoffean izango diren aurkari hoiek ahaldala atzetik lagatzea. Eta hoiek Getaria, Meira, Amegrobe eta Astillero. Momentuz hori da eta San Miguel Ligako epaileek hartu duten erabakia. Elegiteare hor da, ikusiko dugu nola amaitzen den hori. Hemen Lekitxarra. Badoaz Lekitxarrak ere. Hauek palkari gabe, Zumaia eta Ondarro ikusi ditugu, erdiko palkarekin, hauek aurrea garbi, eta Zumaiaren inguruan esan nobede bakarra Fernando Valenciaga barruentzea. Eta Zumaiara lutos, masealari bat hurbilekoa zutena galdu dute, eta harren omenez, Getariare horrela joango da gero, Gaztaina Azpiarraunlariaren aita, hil baita, gure lankide den Ibonen osabare bai, doluminak Iboni, familia osoari, eta arraun elkarteari ere bai jakin. Hemen dira ondarrutarrak. Hemen ikusten dira, ze eragozpen, Olatu txikia, baino bizia. Arraunlari asko desorekatzen duena. Hor da Kastreña. Kastroko mutil gazte batekin, kaian lehen berriketan da, zan dit, bate matutzi behar dugu gaur atzetik behar. Zer den, garai batean, Castro hemen. Pentsa, Castro. Markaren jabea. Markaren jabea den arraun elkartea. Eta 2001 eta 2009 artean, hor 8 urtetan, lau kontxa irabazitako kuadrilla, eta gain bera, nabarmen, Kantabriako arraunketa bezala,
patroia ere aldatuta gaur, eta... Duran, patroi lanetan. Hori da, Castro garai berri hauetara egokitzen, oso bestelako Castro bat. Bizirik irautea da, hauen erronka hori. Uretan jarraitzen. Hor dira, Kastreña. Arraun elkartekoak, eta hurrengoa irteeran Meire izango da. Hementxe dira. Galiziako erregea, urten, Galiziako ligan. Hor doaz. Abiatu dira. Hor da Meira. Abal, ofizialki prestatzaile. Baina hemen klub honen arduradun teknikoa, Jose Manuel Francisco da. Patroia Jacobo Gaio. Eta tartean, arraunlari ilustreak. Bai jauna. Luis Pazos Bera, David González. Tirandik aurten fitxatutakoak. Soldatatxoarekin. Hori da. Eitera, bizia, Berrogeita bat paladan, txura oso ona ematen. Iaz, Kontxan eta Espainiako txapelketan, arazo desente izan dituzten, Galiziako liga irabaziagatik. Eta aurten? Hor da Trintxerpe, prest. Azkuen eontziare lanean, Olidenen agindutara. Arrizabalaga, arraunlari handi izandakoa, prestatzaile. Hauentzat test bat da, erronka bat. Etorri, frogatu, goruntz goaz. Eta gero, mutilentzat ere, mutilgazte hauentzat eta Donostian estropada jokatzea, etorri, ez da broma izaten horko kaitik ontziratzea, lehorreratzea eta bar, bueno, gauza garrantzitsua da. Hauek ere, Palka, Mikel, eta Pestañarekin. Ondarru nabarmen. Hemen ondarrutarra. Bai, lan gehiagorekin. Pala ez dute pasatzen, lehen bezain airoso, oi normala da, nekearen lanak dira horiek. Eta oraindik asko falta da. Bai, pentsa. Balizaren bila oraindik lan handi egin behar da. Horkakoa da, puntetatik atera, 10 bat jo, eta arraunketa asentatu, arraunketa bat hartu, eta arekin segi. Kruzero velozidadea, kruzero abiadura nolabait, hori haundi zamarra izan dadila. Irteran zazpigaren ontzia, Santoña. Badoaz Kantabriarra. Inatea prestatzaile. Hau ere arraunlari handi izandakoa. Palka handiarekin, hor garbi ikusi da. Palkak, Pestañak, eta babes guztiak hartuta. Aurrekoaren arraun ere bai, kauleta guzti. Eta hementxe dira, zazpi zenbakiarekin Santoña, patroilanetan Iglesias. Zan dezagun, Kaeligan 10. tokian bukatu dutela, Orio beren atzetik. Hor, 5. tosta estriborrean, keinuagatik, oso keinu partikularra duen arraunlaria. Bedia, Pedreñan egin Castron ere bai urte bat edo beste, baina... Castron, azken urteak, Pedreñako historiko bat. Hori. Hanketik gutezen hor du. Begira. Hor, begira Zaboluka hori izaten da mortala. Erne Amegrobelanean, une batetik bestera, bai! Pabliño ontziare hor da. Portela arraunlari eta prestatzaile. Meira, Kevin Vieira barka, patroi lanetan. 2011an eta 2012an eta Galizian liga menpean hartzen zutena, ondo, arraunlari eskarmentu dunak, Portela bera arraunean, hortxe 4. tosta estriborrean, eta hauek, begira. Palka ez, hauek Pestaña jarri dute. Portela, arraunlari eta prestatzaile, hau ere, ontziaren erdian doan gizon indartsua, legezarreko arraunlaria. Hemen ondarrutarrak. Ondarrutarrak ere, Kontxan bere historia badute, 90. markadan, 95an eta oso kuadrilla honak belaunaldi hona izan zuten, eta Uraxe errepikatzeko lanean ari dira. Arrobi lan ikaragarria egiten beti. Hemen Zarautz. Enbata. 3. mailara jetxi, Kaebira eta Igo. Azpaldiko entenatzailea Intxauspe, lankideek hor hankaz hartu dute, badakizu Intxauspe orain San Pedroko arraunlari eta prestatzailea dela.
Eta Iñaki Mendizabal da, Zarauztarren arduraduna, bigarren urtez. Arraunean, bera ere. Bai, jauna. Bigarren tosta estriborrean. Garmendia, Patroilaneta. Hori da. Urte ederra jo dute hauek, eta hirugarren mailatik bigarren mailara. Eta aurrera begira, poliki. Garai hobeagoen bila. Ordoa Ondarroa. Antiguako ama. Eta hurrengoa, klasiko bat, Santurtziko Sotera. Javi Perez prestatzaile. Agirre Sarobe, Patroilaneta. Urte kaskar samarregina, aurten, Sotera. 8. Ikusentzuleok, 8. K-Ligan. Javi Perez, estriborretik, aukaikurekin da, behin baino gehiutan esan dugu, garaipen handiak eta palmarez izugarri osatutako motila, gaur estriborretik 5. tostan. Castron ere bai. Hori da. 2001 eta 2002ko Castron, barruan zen motila. Hor da Santurtzi, Sotera. Eta Ondarrutarrak Laister. Baliza inguruan, ziaboga egiteko prest. Eta multzo honetako, Getaria eta Mugardoz falta dira. B multzoko Arraun elkarteak. Hortxe dira Getariarrak. Eta badoa, K-Ligako txapelduna. Esperantza zaharrarekin, traineru ia mitiko bat. Aurten erreforma egin diote, eta entrenatzailea ezagututa, hauek ez dira pasierara etorri. Seguru ez. Gorka Etxeberria. Egoitz Mateos ere bai, hor kontrankean, Zierbenan da ibilitakoa San Miguel Ligan. Non ditugu Ondarrutarrak? Begira, hauek palka, tapaki eta guzti, jarri dute. Pantailan ez zaitez agertzen, lankideok, heldu aldira edo? Ara! Hemen da Antiguako ama. Lan asko heltzen. Irteran Mugardoz. 10:47. Hortik atera ondorioak, Ibon. Bai. Eta hor garbi ikusi da ziabogan, olatua, normalean ez bezala pasai aldetik, ekialdetik sartzen da, baldintzak kaskarrak zeharo, hor kanpoan. 10:47. Ondarroak ziabogan markatutako denbora, eta Mugardoz ere lanean. Bestarruza izeneko ontziarekin. Ea ba. Horein 2 minutu, besteak atera arte. 13. atera arte. 2 minutu bai. Multzo hau lanean, gero favoritoen artean, beste galiziar bat tiran izango da. Lanean hasiko den lehenengo. Hor da Zumaia. Zabal, 10:43. Ondarrutarrek baino, 4 segundu gutxiago. Lan erdita. Irteran Zabal eta gaurko giroarekin propio igual, Gaur lehenbiziko kaletik 4. gora bezala gaur kalerik ez dago baino eskatzen du. Eta nik uste dut maniobra hori ikusiko dugula. Zabal ateratzen treneruak, olatuak gaur barruraka, baborrek lan mordo edukiko dute. Patroientzako egun txarra gau. Kontraerako lan egin behar dutelako. Ekitxarra. Hemen dator. Goikotxea Xaguaren agindutara. Guitzen da bai. Itxasoa kanpo kalde horretan. Baina jakina. Egun askoz ez ere kaskarragoak ezagutu ditugu hemen. Bai horixe. 10:44 Zumaiak baino. Segundutxo bat gehiago. Horrela, ibili dira lan erditan, kae bat liga osoan, Ondarroa, Zumaia, Lekitiarra eta Getaria, Eta begira barruraka. Favoritoen multzokoak ere lanean, hasi da tiran. Dani Perezen mutilak. David Alvarez Patroilanetan. Mardoko nontzian. Habek erreferentziak nik uste dut, uarte parean eta lehenbizikoak onak badira jasoko dituzte.
askoren taktika, barruan esan dut, uartetik barrura ikeragarriago, txampan, gero pixkanaka zabaltzen joaten. Nik uste dut, irterako txampa Donostian luzatu egiten dela, minutu erdiren bat, edo... Hasi da tiran, favoritoen multzoko urrengoa, San Pedro izango da, eta bien bitartean, Samertolameu, Kastreina harrapatzen, zen hori. bai, Orain zabaldu beharra dauka, Arauaren arabera, ondo Castro. patroiak begiratu du, Bai, utzi egin. San Pedro ere, hasi da lanea. Ilusio galantarekin hauek, demoraldian asko sufritu dute, baina oraintxe hartu dute puntutxoa. Entzun duzu Eleno intxauspen tratzaileak esandakoa, eta Kastreina kirol legez. Oso ondo Castro. Hau ikustea posa ematen du. Hua behar luke, Beira oso ondo kanpora, Jesus. Kasualitatea hor gertatzea ba. Hori izaten da txarren, ziagoan tokatzea. Meirak 10 eta 35. Eta hemen San Pedro bien bitartea. Gaur ere kuadrilla errepikatuta, Zarauztik mugitu ez duen kuadrilla. Ego intxauspek. 10 eta 35 Meirak, Zumaiari 7, Lekitxarari 8. Hor da referentzi bat, Kastreinaren denbora 11 eta 37. Hemen pasai San Juan. Hemen San Juan, hasierako txampan. 51 pala. Bizi. 51 pala. Joseba Fernandezen gizonak, Ormazabal patroi lanetan. Horten poparian, bikain dabilen taldea. Zagirrestri borranketik, Joseba barruan. Eta nik uste dut, itxaropenak ez ezik, aukera handiak dituen talde bat gaurkoan. Estillero ere hor duzue. Eta Trintxerpere bai hemen. Hauek atzerago. Estillero urrengoa izango da lanari ekiten. Amar eta 57. Trintxerpekoen denbora. Eta hasiko gara poliki koskak ikusten. Hor da Astillero. Cruzes Garru prestatzaile, Jimeno patroilanetan. Eta Jimeno horrelakoetan ongi moldatzen da. Horpegi aldatu egiten zaio, osatu egiten du honek, horlako giroekin. Mutilko eskorra bai, baina gaur Victor Manuel Fernandez. Gaur da azken estropadan ere bai, normalean 5. toza estriborrean ibiltzen den mutila, Uraxe baja. Hauek palkari gabe, pestainatxoarekin. 16. ontzia lanean Astillero, urrengoa Bermeo izango da. Momentuz, Meirak markatu du denborarik onena, B multzoko 6 ontzi, ziabuga eginda, Meirak 10 eta 35. Eta hor doa Santoña, oso urruti hauek ere. Urruti, aukerari gabe baita gonek. Bermeo, hasi da Jaun Andreo. Ezkerreko lehioan hor duzue, Bou Bizkaia trainerua, 11 eta 14, Santoña. 56 palan, Bermeo, gaur nik. Ea salsamen diren gizonek nolako maila ematen duten gaur. Horra, hauek ere palka tapakiarekin, babor espaldan Mikel Ojeda, gaur rua lehorrean utzi du, saltzamendik, eta oraindik aitatu ez dugun kontua, gaur kanpora bidegaltzerik egin gabe joatea, beste gakoetako. Hemen bidegaltzearen ondorioak ere bikoiztu egiten baitira. Amegrobe, 10 eta 53 ziabogan Zumaiaren denbora, irtera puntuan Pedreña. Testa esan dugu, playoffean arituko direnentzat, momentuz, Getaria falta da, baina 10 eta 35 Meirak, Amegrobek 10 eta 53 Zumaiak ere bai. Gero, Lekitxarra 10 eta 54ekin, Ondarroa 10 eta 57. Eta hemen Pedreña, urrengo urtean K-Ligan. Urrengo urtean ez da hemen arituko multzoan, B multzoan baizik.
Irteran bizi-bizi, Berrogeita hamairu palan, dela dira, aukera batez ez dugu esango, baina oso gutxirekin erakutsita, aurten zen maila, azaldu duten ikusita, nahikoa lan izango dut. Irteran hori jo! 31 garaipen hemen Donostian. Ziabogan, Zarautz. Denbora polita, Zarauztarena. Kaebiko txapelduna. Bai. Kaebiko txapelduna eta beira. Lekitxarrarekin, ondarrurekin eta 10 eta 52. Erne, Badoa eta San Nikolas ontzia. Hemen dira hori jotarra. 19 dira. Gero Kaiku, Portu, Zierbena, Kabo eta Hondarribia. Horre, Milarez, Azkarate, Koñi ere bai barruan, gaur Unai Etxeberria, Aizpurua Esteban da Alberdi, eratu dira kanpoan, Irakoitz patroilanetan. Eta Hondarrutarrak Bahia barruan. Bueltako luzea gobernatu dute, eta Bahia barruan hortxe dira. Laizter ekingo diote haiek ere azken txampari. Orio Badoa. Santurtzi eta Getaria dira hori. Hor, irudi honetan garbi ikusten da. Batetik joan edo bestetik joan, Xabaltxeago edo Barruraxeago alde handia egoten da. Kaiku Laizter irtengo da. Bien bitartean hor da Santurtzi. Erne Kaiku irtetzear da. Hortxe dira. Jose Luis Kortak prestatutako mutila. Hasierako txampan Kaiku. Zambuluka sartu da hor maniobra egitera Santurtzi. 11 eta 16 meiak baino 40 segundu gehiago. Pentsa zer da. Kaikuk sustekorik gabeko ontzia. Danok titulartzat jotzen genuen. 48 palan atera da Kaiku. Irteran Portugalete eta helmugan Hondarrutarrak. Lanak amaitzen lehenengoak. Hor da Antiguako ama, bai 20 eta 54. Getariak nik esku sartuta, orain arteko kae bat ligako baina denbora hobea. Ea ba, kronoen datu guztiak pantailan ikusten ditugun, alegin berezia egiten ari dira lankideak, eta datu zehatza izan bezain pronto eskainiko dizuegu. Getaria eta Mugardoz, lehen multzoko azken ontziak. Erne, handa Zumaia, Portugalete ere lanean. Barrurak asmatu du Zumaiak, 20 eta 30 Zumaiaren denbora amaiera. Amaika eta ikusi Mugardoz, 10 eta 54. Getariaren denbora hori pantailan ez digute jarri oraindik. Mugardoz, 10 eta 54. Eta Zierbena lanean baita ere, Portu abiatu da lehen, orain hortxe dira. Eta hurrengo helmugan Lekitxarra izango da. Hauxe da, momenturik nahasiena. Batzuk helmugan, hor da Lekitxarra. Beste batzuk balitzan Ziaboga egiten, irtetzeko ere bai oraindik. 20 eta 25 Lekitxarrarentzat. Hau da, playoffean izango den ontzi bat, Zumaia atzetik utzi dute 5 segundu atzetik hain zuzen. Getaria 9. 11 eta 10 urruti. Getariaren denbora, 11 eta 10. Ziaboga. Ea orain. Lekitxarrak 20 eta 25 markatu du. Lehenbiziko referentzi, dana garrantzitsuak, baina, bueno, juntako taldekoenak. Kabo ere lanean. Hondarribia bakarri falta da. Iasko garaile izango da lanean urrengoa. Tiran balizaren bil. Andoa tiran.
Lehen multzoko ontzi guztien artean erreferentzia Meirarena da. 10 eta 35. Hori bai erreferentzia ona. B multzoko onenak 10 eta 35. A multzoko lehenengoak orain, lanari ekin dio lehenengoak, 10 eta 32. Normaltzat jo behar du. Hemen Meira azken txampan. Kastreina agertzen da hor, baina da aterka trainerua da. Eta Hondarribia bere alasiko da lanea. Egungo txapelduna da Hondarribia. Lanari ekingo dion azken 24garrena, hortxe doama Guadalupekoa. Eta Meirak joan ongi eta etorri ere bai, Ibon. Bai. Kategoriko luzea, Meirak. Han lekitarra baino... 20 eta 13 Meiraren erreferentzia. Bai, etorri ere lekitarra, baino azkarrago. 3 segundo azkarrago etorri. 20, 13. Ordoa San Pedro. Ara. Xabal bezala ziago, ezta? Tiranen denboran, segundo bat. Segundo erdi bat bizkorrago, 10 eta 31. Orain Poparian asmatu behar da, Ibon. Bai, Poparian olatu bakoitzari. Eta asmatu bai, eta gero olatuak ere etorri egin behar du hor. Ea naturak noren alde egiten duen. Olatuak aldik atortzen dira, ea nori egokitzen zaio. Barne informazio asko dugu, hoietako pantalla batean zelkapenean Ondarroa agertzen da, baina Ziabogako denborarekin, helmugako denbora ez diote ongi jarri, eta hor denbora batzuk dantzan dira, eta hori galbaetik pasa beharko da. Begira San Juan. San Juan ikaragarri joan da. Begira San Juan. 10 eta 18. Ederra San Juan darrena. Ta Poparia nola ibili diren denboraldian zehar ikusita, itxaro pentsu izateko moduan dira. Asko. Kastreina orain heldu da 22 eta 28. Teguzkiak ere lanak eman behar dizkigu, Ibon. Bai, orduritxarren hausi izaten da, basora, mendebaldera begiratzeko. Konponduko gara. Bai, moldatuko gara. Hor, trintxerpe, pantailan. Meirak markatu du referentzia. 20 eta 13. Eta Astillero izango da hurrengoa. Baina pixkat falta du Astillero. Desente orain di. Bai. Eta iruditzen... 21-02 trintxerpe. Nioen, eta itela iruditzen San Pedroren eta denboretan ibili. San Juanen denboretan ibili duen. Ez da gutxiagorik ere. Nik uste dut Getariaren denborarekin dago, Ziago karekin. Kastreñaren atzetik datu hori nik uste dut zuzenduko dute. Hori da jarri digutena. Astillerok 10 eta 28. San Pedro baino 3 segundu bizkorrago. Eta tiran bera ere atzetik utzi du. Momentuz, Mikel, San Migueliako lau ontziak Ziagoan aurretik. Baina lau ontzi hauen artetik ongi langa goian jarri duena San Juan. San Juan, hori da. Helmugan urrengoa, Santoña. Baina Santoñaren atzetik hortxe da, Amegrobe. Estropada hobeagoa egiten Galiziarra. Eta Amegrobe etzen apartean, Meirarekin 8 segundu galduta, Ziagogan, ja barrura nola etorri diren. Orain Bermeo, argi Bermeo. Bermeo, San Juanen denboraren bueltan ibiliko da, 10 eta 17. 10 eta 17, orain arteko denborarik onena, Salsamendi mutilen markatu dute, kanpokalde horretan. Santoña eta atzetik segidan Amegrobe. Morales gainezka etorriko dira. Bai, baino Meiraren atzetik izango dira, Bai. 21 eta 28. Santoña, Amegrobek 20 eta 47 urruti. Ondarroaren atzetik. Meirak erreferentzia hor jarri digu. 20 eta 13. Ziabogan, orain arteko onena, Bermeo, 10 eta 17. Segundu bat San Juani,
11 Astillerori, 14 San Pedrori, 15 Tirani, 18 Meirari. Argi zarautzen denbora barruan, argi zarautzen denbora. Zarautz. Kanpo kaldean, Pedreña. Hogei eta 32 Zarauztarrena. Oso denbora politia. Megro beren aurretik. Zumaiak 20 eta 30 markatu du. Bai. Bueno. Emozio ederra dago hemen. Pedreñak 10, Pedreñak 10 eta 40. Getariak Santurtzi aurreratu du. Horrek esan nahi du, ezinezkoa dela Getaria, hemen pantailetan Ez. agertzen zaigun moduan, hain atzean Nik izatea. eskuz begi sartutarekoarekin, Meira baino 2 segundo nekeza gozen. Argi hori jo, denborarik onena kanpoan. Oso ongi hori jotarrak 10 eta 14. 10 eta 14, erreferentzia berria 3 segundutan hobetu dute Bermeorena, Ziaboga. Eta Pedreñak, beste referentzi bat, lehen maila galdu duenak, Meirak baino, 5 segundu, borobildu ingo dugu, 400 asko gehiago. Ez da alako diferentzia, Hori lan erditan. Getaria, estropada handia egiten, Zetortzi izango dira. eta Santurtzi pasa Jaun Andreok. Nola gainera Ibon? 51 palate erdian, Santurtzi, barkatu Getaria. Kaiku ere ari da hurbiltzen. Getaria Argi Kaiku, eta Kaiku. Ziagoa Zabal, Bai, Zabal. hori horien denboran. 10 eta Segundoan ekezago. 15. Bien bitartean handa Getaria. Orio, Kaiku, Bermeo. Lan erditan. Lan erditan, Getariak 20 eta 28. Lekitxarrak 20 eta 26. Nivel Mikel, lan erditan, 4 segundoan direla, Orio, Kaiku, Urdaibai eta San Juan. Alaxe da. Favoritoak hor goian kokatzen ari dira. Eta Astillero, zaindu beharko dugu. Astillerok esan daiteke Orio, Kaiku, Bermeo, San Juan. Gero 10 segunduko koska, lan erditan. Ea ba. Ea Portugalete. Bai, oso kurioso. Ibili dira, Bai, Portugalete. 10 eta 21. Astillerorekin konparatuta, ia 7 segundu bizkorrago. denbora kanpoan, oso polita orain, etorri egin behar da. Mugardoz helmugan. Atzetik da. Zierbena, Kabo eta Hondarribiaren denbora falta dira lan erdita. Mugardozek 10, 20 eta 49 helmuga. 20 eta 49. Amegrobek baino 2 segundu gehiago. Estropada egin du, beraien mailatik gora. Ea tiran. Begira, dagoeneko 52 paladania. Badakite zer daukaten jokoan. Eta ordezkarien armailan, saltza pixka bat bai, demorak hemen, batzuk falta, datuen salada ikaragarria dau, denentzat, bada zailtasuna estropa dau jarraitzeko. Berdin da, humorez Horra jarraituko Zierbena. dugu hemen. Alai, 10 eta 28 Zierbenarentzat. Bai, baina, portu baino 7 segundu gehiago. Kanpoan, 7. posturako, egoki hor borroka handia. Astillero, Zierbena, Tiran, San Pedro. Tiran, helmugan. Uste dut Meirarena gaindituko du. Gainditu, hobetuko duela, iruditzen zait. Arrokeriari gabe, baino Bai. Hori bai, baliza hor dute. Kabo ere hurbiltzen lan erditan. 20-0 Tiranen denbora.
Meirarena hobetu dute. Lan erditan, Tiranek 10:32 egin du, Meirak 10:35. Argi Kabo. Orain beste bizartu dizkio. Kabo 10:26 urtero bezala, Ibon. Bai. Ikaragarria izango da hemen. Pentsa berdin. Bukaera hori. Hor, hankanpoan Kabo, Zierbena, Astillero, San Pedro eta Tiran, 4 segunduan daude. 10:26, 6. alitzateke hor. Zierbenak 10:28 egin du Astilleroren denbora. Hemen pasa San Pedro. San Pedro badator, eta hankanpoan Hondarribiaren erreferentzia bakarri falta zaigu. Hondarribiaren denbora. Egungo txapeldunaren denbora. San Pedro ez du hobetuko Tiranen denbora. Ez dirudi. Eta Hondarribia... 30. San Pedrok Meirak 13. Hondarribik 10:14. Bueno, 10:14. ederra. Bueno. Orioren kronoa 10:14, Hondarribiren kronoa 10:14. Ligako bi nagusiak hortxe. Beraz, lan erditan, Oriok 10:14, eunenekoak 43, hau ez da garrantzitsua orain, baina Orioren aldekoa dira. Gero bigarren Hondarribi, 3. Kaiku, hau ere 10:15 parean. Bermeok 10:17. Gero San Juan, Portu eta Kabo izango litzateke 7. kanpoan, baina bukaerakoa balio du. 19:46 San Juanek. San Pedroko 20:10 markatu du. Beraz, handien artean, San Juan, Tiran, San Pedro eta gero Meira. 19:46 San Juanek. Eta San Perrotarrentzat, Tiranen atzetik egotea, hori oso kezkagarria. Astillero. Bueno, denboraldian ala ibili dira. Bai. Gaurko erronkari begira. Bai. Normalena, denboraldia ikusita hori da. Astillero. San Juanen lana ona iruditu zaigu, Brankas eta Oparian ere asko ibili dira denboraldi honetan. 19:46 San Juanen erreferentzia. Tiranek 20:08, San Pedroko 20:10. Hau emozioa. Argi Astillero, aukerak edukitzeko 20:08 azpitik ibili behar du. Tiranen denbora azpitik ibili behar du. Hor nunbait, ez dut uste. Ez. 20:11. Ez da bazartu. Astillerok 20:11. San Pedroren atzetik eta Meiraren aurretik. Argi Bermeo. Ea nolako referentzia markatzen diguten Salsamendiren mutile. Han kanpokaldean 4. izan dira, 10:17 markatu dute, San Juanek baino segundu bat gutxiago. Eta barrura begira. Ikaragarri etorri dira. Argi ba, Bermeoren denbora barrura. 19:40. Egan egin dute. Bai. Aranberriren agindutara asmatu dute, hartu dituzte olatuak, Ibon. Pentsa San Juan honi barrura, San Juan asko da bil barrura, eta hauek... 17 segundo. Pentsa ezazu, han segundu bat, Bermeok San Juani, eta bueltan 16, 15 bizkorrago etorri da. Erlojupekoan 15 segundo kentzeko luze bakarrean, horrek txandan direnean elkarren ondoan errezago izaten da. Bermeoren erreferentzia, 19:40. Bermeok San Juani 16, baina Bermeok Tirani 28. San Pedrori minutu erdia, Astillerori 31, Meirari 33. Meira hartuko dugu, multzoko erreferentzi baliogarritzen. 40 paladan hori do, zetorren, 40 paladan. Ordoa Hondarribia. Haien atzetik, azkenak izan direnez, gure katamarana ere bai. Meira Kabore ikusten duguan. Bai, patroia lan handiekin. Alfonso Díaz. Uste baino ur nahasiagoak azkenean, Ibon. Bai. Arraunerako txarra, handia ez, baina oso txarra bai. Oso desagradable, oso desatxeginean mutilentzat. Tanezkentzat. Pedreña badator, eta Pedreñaren atzetik
Ziztu bizian hori jo. Emeretzi eta berrogei, Bermeo. Hori da referentzia, San Juanek emeretzi eta berrogeita amasei. Bigarren kronoa markatu du oraingoz. 20-0 Tiranek. Hori mentxe da, Orio. Pedreña bederatzigarren tokira joan da, Getariaren atzetik 20 eta 30. Oriok emeretzi eta berrogeita bederatzi. Bermeok baino bederatzi gehiago, baina San Juanena atzetik. Markatu aurretik, zan nahi du. Argi kaiku. Eta Oriok markatu du demorarik onena Ziabogan. Etorri Bermeo ikaragarri etorri da. Bermeok emeretzi berrogei, Oriok emeretzi eta berrogeita bederatzi. Argi hauekin, iruditzen dauzkagun hauekin. Kaiku. Bai. Jose Luis Kortaren kuadrilla. Itxuraz horrolatu gainean bikaiz etorren ontzi. Hirugarren kronoa markatu dute Ziabogan 10 eta 15, baina eunenekoen dantza bakarrik Orio, Hondarribi eta Kaikuren artea. Kaiku bera, arrokeriari gabe, baina nik uste dut Kaiku bera, Denborarik onena markatuko du, bai Bizkaitarra, emeretzi eta 28. Hau da etorria. Orain arteko denborarik onena. Zenbat falta dira iristeko? 4, Portu, Zierbena, Kabo eta Hondarribia. Hortik atera kontuak. Bermeo, Orio eta Kaiku, hiru horiek seguruak dira barruan. Kaiku, Bermeo, Orio, zergaitik? 4 falta direlako. Orain, Langa, San Juanena da, emeretzi eta berrogeita amasei. Ea ba, handia diot atzetik datozenak eta gauza bada matematikoki seguru izatea. Momentuz, Kaiku, Bermeo, Orio, 3 favoritu eta horiek hor daude, Hondarribi falta da, 4 handi horien artetik. Hori da, eta porretarako eta balizko 7. postu egitarako urrengoa oso garrantzitsua. Portu orain txaulatu gainen, begira. Hemen da jarrilera. Portugalete lan erditan 6. zen, barruan litzateke. 10 eta 21, San Juanek baino 3 segundu gehiago behar izan ditu orduan. Ea orain. Meretzi berrogeita amasei San Juanek egin duena. Ba, uste dut hori... Estropada ona behintzat. Hortxe, Hortxe. Hobetuko dute. Emeretzi berrogeita 15. Baina estropada polita. Portugaletek. Emeretzi eta berrogeita 15. 4. Zer esan nahi du honek? 3 falta dira, Zierbena, Kabo eta Hondarribia. Eta eraban nastu espanaiz behintzat, Portu ere barruan izango da. Portu barruan izango da. Begira, nola ibili diren denboraldi osoan, gora eta behera, eta azkenean egin dute lana. Egin behartzen plazan. Erreferentzia Kaikurena da, emeretzi eta 28, bigarren Bermeo, 3. Orio, Bermeok emeretzi eta berrogei, Oriok emeretzi eta berrogeita bederatzi, Portugaletek emeretzi eta berrogeita 15, San Juanek emeretzi eta berrogeita 16, 5. behin-behineko zerrendan, 6. Tiran 20-0, San Pedrok 20 eta 10. Hemen da Zierbena. 20 eta 10. Hori hobetu behar da nahi eta nahi ez. Ezinezkoa da hori. Zierbena ez da zailkatuko. Iruditzen zait bi Galiziarren artean egongo dela, Kabo eta Tiranen artean egongo dela, iruditzen zait. 20 eta 12. Kabo eta Hondarribia falta dira. Honek zer esan nahi du? Honek esan nahi du Arroxak ere barruan direla. Kabo eta Tiranen artean Arroxak ere barruan dira. Kaiku, Bermeo, Orio, Portu, San Juan, zailkatuta. Emeretzi berrogeita 16 egindu San Juanek, gero Tiranek. Begira Kabo. Kabo. Zenbat ibili denontzi hau. Emeretzi eta berrogeita 12 Kabo. Hau da etortzea barrura. Emeretzi eta berrogeita 12 Kabo. Eta kolokan dagoena Tiranda. Hemen da Suso Núñez, gure komentarista postutik gertu.
badaki Hondarribia falta dela, eta etxipenaren aurpegia azkar antzeman diogu. Kaikuk 19-28. Hemen dator Hondarribia azken txampan. Kaiku, Bermeo, Orio, Cabo, Portu, San Juan. Ez du hobetuko Hondarribiak Kaiku eta Urdei Behiren. Bai, baina tiranena bai. Tiranena bai. Tiranek 20-8 egin du, Hondarribi ere barruan da. Kolpea Galiziarrentzat. Cabo barruan bai. Hondarribik 19-57 denbora ederra. Tiran kanpoan geratuko da. Tiran 8. tokira. Hor dira Hondarribiarrak. Denborarik onena Jaun Andreok Kaikuk markatu du. 19-28. Bermeok 19-42. Hondarribia 3. 19-47. Orio 4. 19-49. 5. Cabo da Cruz 19-52. 6. Portugalete 19-55. 7. San Juan 19-56. Kanpoan Tiran 20-08rekin. Kolpea Galiziarrentzat kanpoan San Pedro. Beste historiko bat. 9. 10. Astillero, 11. Zierbena, 12. Meira, 13. Lekitxarra, gero Getari 14. Hor da zailkapena. Kaiku, Bermeo Urdaibai. Hau ez dago ondo, ez zait iruditzen, Hondarribia falta da horre. Hor ez dago Hondarribi. Tiran kanpoan Erne lankideok. Hondarribia 3. izan da. Kaiku, Bermeo, Hondarribia, Orio, Cabo, Portugalete, San Juan, hau bai, Kaiku, Bermeo, segundu batera, Hondarribi 8. Orio 10. Cabo 13. Portugalete 16. San Juan 17. Koska handia gainera, Gero Bai. Tiran 29. Aspaldiko 20 urteetan ez minututik bezala. bera jetxi direnak, zelkatu egin dira. Hoxe zen langa. 20 minututik bera ibili direnak, hoiek zailkatu dira. Tiran, San Pedro, Astillero, Zierbena, Meira, hoiek kanpoan, aurrera zara. Bai, hemen gaude Pedro Mari Abandorekin, lehenengo eta behin, zorionak, Bale, eskerrik asko. Zailkatzea lortu duzue, gainera gaurko denborarik onena markatuz. Bai, hortxe mugan beti izaten dago normalian 20 segundotan, ezta? Eta, gaur berriro konpetio hori. Eta gu benetan, pentsatik genuen hortxe puntuen gaudela, gu beste bezala horri biliko dela, ezta? Ne uste dut batez ere lehenengo eta bigarreneko regularri zen garela, eta hortxe, segundo batean, aurretik. Kuadriarik indartsuena uretaratu du kortak, ez zuen huts egin nahi, ezta? Bai, txapelketan eta batez ere, Zareusko estropatik ona beti, ikusi da funtzionatzen daula taldea, eta orduan korta bera postua hori izan da, ezta? Ez dakit konfiantzia dauka talde honetan, eta ia lehenengo etapa konplitua beste biak falta dio bain. Datozen bi jardunaldiei begira, datozen bi igandei begira, zer? Ez dakigu hor, eragin asko izango dau, batez ere zei denpora egiten dau, kalean sosketa, eta ondo egin behar aparte, ondo egin aparte, aputxo suerte bere izan behar da, eta hori konfiatzea dukagu hor egingo dela. Sorte hon, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Protagonista gehiago, Sara Gandararen inguruan, batzuk posik, beste batzuk mine galantarekin 6. Portugalete, Javier Gonzálezek lasaitu ederra hartu du aurrera. Lasaitu ederra, zorion aurpegi handia badauka berak, arratsaldeon. Arratsaldeon, Sara. La jarraiera, en 6º lugar, enhorabuena. Muchas gracias. Decir que un año más estamos ahí. Muchos dudaban de nosotros, decíamos que tal y que cual, y hemos demostrado que tenemos unos chavales extraordinarios y que vamos a ir a por todos, eso no lo puede quitar nadie. De cara a las 2 próximas jornadas, que son decisivas, ¿cómo las plantea la guerrillera? No, vamos a ir a por todas, es lo que te he dicho, ¿no? Nosotros siempre que salimos vamos a por todo, una vez nos sale mejor, otras peor, pero sobre todo queremos dejar el pabellón muy alto de nuestra noble villa
y creo que lo conseguimos con creces, ¿no? Muchas veces la gente nos exige más y más y más, pero no sé dónde está el techo, ¿no? Yo creo que estamos haciendo historia, ¿no?, con este club. Mucha suerte y gracias. A vosotros. Eta txamponaren beste aurpegia, Suso Núñez ere hementxe da, bere ala hitz egingo dugu ordezkari guztiekin, baina 8. Geratzea hemen guztiz mingarria da. Ea zer dioen Tirango ordezkariak, Sara? Erabat mingarria da, 8. tokian bukatzea. Buenas tardes, Suso. Hola, buenas tardes. Bueno, 8º puesto, el que nadie quiere quizás, ¿no? Bueno, sería más grave quedarte fuera por poquito tiempo. Han sido 12 segundos, hay que felicitar a las 7 que se han metido. Creo que no hemos hecho un buen primer largo y aunque en el segundo hemos mejorado, porque incluso le hemos recortado tiempo a San Juan y alguno más, pues no ha podido ser. ¿Qué supone para Tirán no clasificarse en esta bandera de la Concha? Bueno, una ilusión que teníamos, porque es una regata que intentábamos un poquito acabar con buen sabor de boca la temporada y bueno, ahora ya solo nos quedan las 2 últimas jornadas de liga y es una pena porque te digo, teníamos muchas ilusiones en participar en esta regata, pero bueno, felicitar a los 7 que se han metido y desearle la mejor de las suertes para estos 2 domingos. Además no ha tenido mucha suerte hoy las embarcaciones gallegas, ¿verdad? No, bueno, aparte de la suerte, a ver, los que se han metido eran los que contaban en todos los pronósticos, a nosotros nos daban un poco el octavo, han acertado. Y bueno, el resto de las gallegas se ve que bueno, Cabo ha hecho lo que se esperaba de ellos. Meira, que de las que venían de la Liga Gallega para probarse con las de ARC, pues la verdad que han dejado el pabellón muy bien, muy alto, que promete un playoff bastante apasionante y esperemos a ver si también después al final puede subir alguna más y haber más nivel en la ACT. Bueno, pues ahora centrarse en las 2 últimas jornadas de la Liga San Miguel. Suso, gracias. Venga, gracias a vosotros. Protagonista gehiago orain bermeotarrak ere hementxe dira. Asko etorri da Kaiku, asko etorri da Bermeo bigarren luze horretan, eta hauek poparian indartsu ditugu. Gogoratu, Kaiku, Bermeo, Hondarribia, Orillo, Cabo, Portu eta San Juan dira txartela lortu dutenak. Aurrera, Sara. Agustin Aranburu daukat hemen aldamenean, Bermeok bigarren egin du gaur, sorionak. Eskerrik asko. Bueno, habéis conseguido clasificaros, estaba dentro de lo previsto, ¿verdad? Bueno, se ha ganado una batalla, ahora falta otra y luego la batalla final para ganar la guerra. De momento va bien la cosa. ¿Habéis volado en ese largo de vuelta? Bueno, yo creo que estaba lo previsto, ¿no? O sea, prácticamente nos hemos clasificado los que andamos todos ahí. Igual un poquito Orio y Hondarribi, que les hemos sacado un poco ventaja, pero eso no es real. Porque el domingo se ajustará más la cosa, creo yo. ¿Qué es lo que más te ha sorprendido de esta regata de hoy? Esta regata de hoy que me ha sorprendido San Juan. Lo he visto muy bien. Yo en mi quiniela no la había puesto, pero después de hablar con Xavi he visto que yo me alegro, vamos. Ahora preparar las 2 próximas jornadas de esta bandera de la Concha, los 2 próximos domingos que van a ser, vamos, una feroz lucha aquí. Sí, el domingo a ver si nos favorece un poquito la suerte con las calles, porque me imagino que todos pensaremos lo mismo. Porque en la Concha yo digo que para ganarla, aparte de remar bien, hay que tener un poquito de suerte. A ver si la tenemos nosotros y a ver cómo acabamos. Pues a ver si tenéis mucha suerte. Gracias, Agustín, enhorabuena. Venga, eskerrik asko. Begira, zenbat kolore. Horia hor nagusi multzo horretan. Favoritoak Kaiku, Bermeo, Hondarribi, Orio ziren. Ba hortxe dira laurak zailkatuta. Eta Oriotarrek 31 dituzte, 32 garrana izango dute helburu. Ondorengo bi galdetan aurrera, Sara. Iñaki Arostegiri galdetuko diogu ba. Elkarte, bueno, Kontxako bandera gehien dituzuen elkartea zarete, gaur sailkapena lortu duzue, kinieletan zen, nola ikusi duzu gaurko estropada? Ba, ondo, bueno, esatezun bezala kinieletan geunden, guke bagenekin gure lana ondo inezkeo sartzeko aukera guztiak izango genitula, eta, bueno, alax izan da, oain, bueno, lastek egia zen, erreferentzik ematen egon geha eta zenbaki saltza badaka buru, baina, bueno, bai ikusten dela, kanpoaka lehenak izan gehala, eta bueltan gehiago kostatu zaigula, baina, bueno, azken finean esan dizuten bezala gaur sartzia zen, eta, bueno, azkenen lehenengo zazpitan sartu ganak, sari hori lortuko dugu. Hori esan behar nizunek, ziabogan nahiko sakarzegoen itxasoa, horrek sekulako lanak ekarri dizu ez bakarri zeuei arraun talde guztiei. Espero zena baino okerrago zegoen estropadare mua? Bueno, ni esan ezin dizut asko esan, hemendikan ez genuen asko ikusten, baina, nik uste eta kanpo naize pixka bat egongo zala, eta nahiko mugitua egongo zala, ez, demorak nik usi besteik ezto.
Baina, bueno, azken finean arraunlari hauek goi mailako arraunlari dira eta jakin behar du bare daunen, itxaso handia daunen eta egoera guztietan hori ez, egiten arraunen. Zer keman dizu atentzio gehien gaurko estropada? Bueno, ni oso pozik nago, lehenengo aldiz historien horiok bi traineru sartu ditulako kontxan eta, bueno, nortik aurrea ikusi dut antxe bertan imaginetan ikusi dut arranplan horioko gazte pila bat, banderakin eta niretzako politen hori da, herrin piztean ilusioa. Beti izate du kotxako estropadak oriotarrentzat oso berezi diala eta, bueno, bi traineru sartu ditugu eta aurrengo bi gandetan horioko herria seguru nago hemen egongo dela, bai neska eta bai mutila animo guztik ematen eta aber bi gande oso politak bizitza ditugun. Zorionak, eskerrik asko eta sorte hon. Venga, eskerrik asko zuei. Zorionak Oriotarrei, Kaikuri ere bai, Bermeori ere bai, Hondarribi hori, Kabori, Porturi eta San Juani, eta protagonistak gehiago orain Kaian ere bai, berehala hemen ere ordezkarien armailan Sara Gandara pres, baina aurrera Xabi Irandueza, Kai aldetik zuzenean. Pixkanaka iristen ari dira hemen protagonistak, hemen da gurekin Egoitz Mateoz, Getariako arraunlaria. Kanpoan geratu dira, beste gauza bate bazuen Getaria gaur ikustea, playoffari begira zemaiatan, 3. bostoiek kontutan hartuta. Bai, bueno, denbora gortxe daude, meirak emateunez bentaja ondila arte daigu. Zumaia egin daztierokin, bueno, gertu ebili geha eta gure objektibotako bat honi izan, neurtzia, behiekiko gure indarrak. Eta, bueno, hortxe dako referentziak, guztoa, bueno, estropa hori egin leikeu, baina, bueno, ez geha tristera atea gile esan. Esaten nahi dira, lehorretik Zubarrun izan zea, kanpoan batez ere nasi xamarra, zikin xamarra zeola. Hemen beti montatzen da azkenean, itxasua naizta gutxi eman, kanpoan zikina agertzen da koordinatik aurrea, eta aztian zaretori izan geha, egun txarrago ondia, baina laneak oso gaur kanpoan. Hemendik horrega buru belarri ez, playoffa prepatzen. Bi azte egatzea, gorra esango ja kompetizioek eta gabe, eta bueno, zentratuko geha eta gure objektiboa hoxe da, berri jotzegean, herriei pozo bat eman da haurtxe. Suerte! Venga, eskerrik asko. Animoak, playoffean aritu behar diren ordezkari guztiei, Sara Gandara, honek animorik ez du behar, Kaboko presidenteak aurrera. Mario Vidalekin gaude bai hemen, bueno, felicidades. Muchas gracias. Se presentaba una regata un poco dura, y eso que Cabo también sí que en algunas quinieladas estaba. Yo creo que muchas. Ya hablamos antes que sí partíamos con opciones, pero había que remar. Hay muchos equipos que hoy podían no dar la sorpresa, porque en la zona media de la tabla, en la Liga San Miguel, siempre estamos alternando puestos de cuarto, quinto, noveno, décimo, a veces escapando incluso por el último puesto. No sé, esto estaba muy abierto y el equipo, los chicos y el entrenador lo han hecho muy bien hoy. En la otra cara de la moneda tenemos a las chicas, no han podido clasificarse, no sé si has tenido oportunidad de hablar con alguna de ellas. Pues todavía no he hablado con ellas, pero bueno, esto estaba dentro de lo esperado, nos queda camino por recorrer, dimos un paso importante este año, va a depender de ellas, de si queremos seguir con este proyecto o no, va a depender de ellas. A nosotros nos gustaría, por parte del Club de Remo nos gustaría, ellas tienen el poder de decidir, vamos. Una vez obtenida la clasificación, ¿cómo vais a preparar las 2 próximas regatas? Bueno, vamos a ver, ahora una vez dentro, que era nuestro objetivo, el entrenador tendrá que hacer planes, no sé, a lo mejor hacer rotaciones, no sé. La verdad es que lo está haciendo genial, ni me lo preguntaré. Ya veremos, vete a disfrutar con los chavales, gracias. Gracias a ustedes, venga. Protagonista gehiago, Kai aldean bizkor, Xabi Irandueza, aurrera. Egoin Txauspe hemen dugu, San Pedroko Olibiako arraunlari eta entrenatzailea, ez da posible izan? Ez, gaur dana oso ondo inber genuen barroa sartzeko da, 7 horrenetan sartzeko, da, bueno, ez dugu asko asmatu kanpoa batez ere, eta gero ja barroa gaia berandu zen, tarte handi jatatzen ziren kanpoan, da, bueno, ezkenen 14 segundu uste izan diala, eta, bueno, pena bat, baina, bueno. Bueno, azkenean ikusi dugu San Miguel Ligako lehenengo 6 sailkatuak eta Urdaibai sartu diala, ez? Bai, azkenean ligan ondoena regularenak izan dianak sartu dira, gu irregularrak izan gara, eta gaur bueno, irregulartasun hortan sartzen, bueno, estropa irregularren dugu, momentu honek ditugu, momentu txarrak, eta hola gaur etzan nahikoa sailkatzeko. Ez suposatzeko honek, San Pedrontzat, kinelatan azaltzen hasi zan, baina, bueno. Bueno, pena bat, baina, bueno, generaman urtia ikusita, bueno, azkenean
hor burrukan ibili gara behintzat azkenengo egun arte, eta gaur, hortxe ibili gara, atzetik gaitugu azeteko beste talde indartsu batzuk, eta penakin, baina, animo, eskerrik asko. Hemen ordezkarien armaian, Frantxis González Etxabarri daukagu, zorionak. Eskerrik asko. Ez da, ez uste hundirik izan, eta Hondarribia hortxe izango da borrokan, 119. Kontxako bandera lortzeko aleginetan. Bai, alaxe da ez. Lehenengo helburua bete dugu, ez hori xesen, lehenengo 7 artean sartzea, 3. sartu gera, eta estropada txukuna eginez, beraz konten. Zeuek bai, favorito nagusietako batzuk zineten, baina zuri, behintzat, zer eman dizu atentzio gehien gaurko estropadan? Nik uste dut ez dela gauza arraroi gertatu, ez? Gutxi gora bera bagenekien posturen bat zegoela hor dantzan, hor Portu, San Pedro hor zeuden, eta azkenean Portuk eraman du postu hori, eta besteri sorpresa handirik ez. Galiziarren artean ez da ere? Markatu? Galiziarren artean ez da ere? Ez, momentuz, ligari begiratuz, kabo ikusten dugu ligan aurretik doala eta bera ematen genuen favorito. Eta hemendik aurrera, zer, nola planteatuko dituzue datozen 2 igandeak? Gu beti bezala burruka egitera gatoz, ez? Badakigu gu talde ona dugula, ligan alaxe erakutsi dugu, eta, ligako lan hori berrestea edo, behintzat horretara hurbiltzera etorriko gara. Zorionak, eta ondo prestatu. Eskerrik asko. Zorionak Hondarribiarrei, estropada sendoa egin dute. Kaiku, Bermeo, Hondarribi, Orio, Cabo, 6. Portugalete, 7. San Juan, eta azpimarratu behar da, Oriok eta Pasei Donibanek, San Juanek, 2 ordezkari izango dituztela. Hori da, horrek esan nahi duen guztiarekin. Emakumeen mailan eta gizonezkoen mailan. Hori da, horrek esan nahi du hor badagoela, lana bakarrik ez, eta apustua emakumeen treneroen alde, eta biei behon deiela. Hemen zelkapena, Langa 7. tokian, San Juan barrura, 8. tiran urruti geratu da, 20-08, 20 bera ibili direnak, hortxe dira, iganderako zelkatuta eta hoien artean Pasai Donibane. Emakumeetan bai eta gizonezkoetan ere bai. Irriparre ezin haundiagoa dauka Arraras presidenteak, zorionak 2 aldiz. Bai, gaur egia da, 2 aldiz daukagula, sufrituta asko. Bine, helburua hori izan, sartzea 2 traineroa, bai neskak eta bai mutilak klasifikatera postu horietan, eta lortu dugu. Sufritu egin da, bagenek egun bestea arerioak ere bai horta etortzen direla, bino zorionez, aurten bai neskekin eta bai mutilekin lortu egin dugu. Hala ere, gaurko sailkatze estropadan ez da, ez usta hundirik izan ez da? Ez, egia da, azkenekotan ez dagoela, nik uste azeten gabiltzanak maila gero eta hundiagoa nabari dala, eta naiz eta, beko taldeak, bai Lekeitxiarra, bai Zumaiak etaia meira bera ez, hortxe dator, nik uste azeteko liga hori, puntu bat emate izu, eta nik uste sorpresa gutxi. Agian guren eskena, ez, laugarren postu hori lortzea, bine, egia da gaur nerbiluak asko ziren gure kluan, zen, gaur sartzea historikoa zangutzako. Eta gainera, neskei dagokienez, denboraldi bikaina ari da izaten. Bai, gaur sartzea, kontxan sartzea zen pastelari ginda jartzea bezala, ez? Eta orduan, helburua hori izan sartzea, igandean beste estropara bada. Neskak gaurre azkenean, naiz eta beraiek esan nerbiluak nabaitzen zitzaien, eta hor ikusten da, igandean beste estropara bada, egia da beste 3 gipuzkoarrak gogorrak daude, eta estropara gogorra izango da, noski, baina guk neskekin eta bai mutilekin estropara aldin honena egitea gatoz. Datorren igandea aipatu duzunez eta urrengo igandea oso zita garrantzitsuak izango dira, neskentzako, mutilentzako, nola prestatuko zarete? Prestatu azken finean prestakuntza egina dago, ez? Beti helburua izaten dago puntu honenean honea iristea, eta nik uste hori lortu degula. Orduan, prestakuntza pixka bat izango da, estroparak egun hori pixkate ikusi zen olako baldintzak izango dituen itxasoak eta hori, eta entrenamentuak azken finean hasiera batean jartzen duguna, eta ez da gauza hola berezirik egingo. Baina baina baituko dugu lasaitasuna. Eta, gero badakigu
herriak ere bai asko lagunduko digula, hemen arroxa koloria nabarmenduko da, eta horrekin ere bai bultzakada pixkat emango digue. Segi gozatzen, eskerrik asko. Oso ondo, bakarrik gauzatxo bat, Irati Saltxa Zatzo lesionatu intzaigu, Kironen ingresatuta dago, eta gaurko zailkapena beretzako da, muxo bondi bat hemendik anoen beretzako. Animo, berentzako bai. Eskerrik asko. Hor da beraz San Juan da Reposa eta eskaintza, nola ez minartuta duten arraunlariari, arek bai, ospatuko zuen, ospitaletik eta posik izango dugu beste gizona, Josean Aizpierro izango da, ikusi dugu orentxe, hor prest kaian, Xabi Andezarekin. Goizean esan da izartu behartutu. Alatxe da, hemen da, barkatu. Aurrera, Xabi. Ibon, hemen da gurekin Josean Olaskoagoa Aizperro, ontxe zenbakiak pixka bat aztertzen nahi zinan, haber kanpoan untzinaten, baina importantena barruntzeatela zoriona lehenengo. Ba, eskerrik asko. Bueno, estropada honetan asmatzen ari zeate iaz, denborarik onena, aurten berriz ere barruan eta hori xetzen helburua. Bai, egia esan, genduen konfiantzak gure lan egin eskeo aukera asko genitula, eta hala gertatu, ez? Ziagogan denboa ona markatu dugu eta buelta, pazientziakin, eman da, emaitza ezin hobea, ez? Oso pozik gaude gaurko estropadakin. Hala ere, bazian zalantza batzuk Porturen inguruan azken bolada honetan, ez da? Kanpoan behintzat bai. Bai, eta honen artean, denboraldia oso gogorra izan da, asko sufritu dugu egia esan. Espero genuen burrukan ibiltzia, ez deu lortu eta urte guztia damaki barraztaka. Baina, lehengo astean ikusi genuen genbiltzan bezala oso zaila genuela. Eta aste honetan aldaketa batzuk egin ditugu, arraunak gehien bat, moldatu ditugu pixkat eta emaitza ona izan da. Zer da Porturentzat? Guretzako oso garrantzitsua zen, hemen egotea asteburu honetan. Ligan, esan dizuten bezala asko sufritu dugu eta nik uste merezi gendula, ez? Beste danak bezala, baina ikusita ze ekipo gehan da ze potentzial dakaun eta ez dela atera, haber bagaikan asteburu honetan gure maila emateko. Zorionak. Venga, eskerrik asko. Josean Aizpierro lasai, ikusten da gizonak denboraldi honetan asko sufritu duela. Beste hausnarketa bat, hasi behar gara, hausnarketa pixka bat ostasun puntu batekin egiten Ibon. Zailkapena ikusten badugu, zailkatuta danak San Migueligakoa dira. Baina ez hori bakarrik. 11 lehenbizikoak ere. 11 lehenbizikoak San Migueligakoa dira. Hor sartu dena Meira da, eta San Migueligako azkena maila galdu duena 15. tokian Pedreña. Hau da zailkapena. Kaiku, Bermeo, Hondarribia, Orio, Cabo da Cruz, Portugalete eta San Juan Donostiarekin batera. Hementxe izango dira, ondorengo bi igandetan, banderaren bila. Kontxako estropadetan, Donostiako 119. banderaren bila. Kanpoan, Tiran, San Pedro, Astillero eta Zierbena, gero Meira. Fiesta egin dute playoffeko ontziak, Meira da. Astillero hori hortzak erakusteko modukoa gauzak horrela badira. Aurrera, Xabi Andueza. Bai, protagonista gehiago hemen kaian, Iñaki Errasti ere hemen izango da, datozen bigandetan. Zorionak, favorito zinaten sartzeko, baina gero lan egin behar da, ezta? Bai, hemen betikoa da, ez, ininbierdia gauzak eta, beti etortzizea urduritasun puntu horrekin, baina, estropatxukun egin dut, eta bintzat barrenen gehan, eta jala zailo guazti etxea. Eta gaur azken finean, pronostiko guztiak bete egin dira, teorian talderik indartsuenak, San Migueligakoak eta goien dabiltzanak barruan danak. Bai, hor gehienak inilako guztietan sartzezian traineruk, da, sorpresik ez da egon, da, zazpi honenak hor, da, estropa honak ikuste ditugun. Aurtengo denboraldia, liga jarraitu eta gero ikusgarra izan daiteke datozen bigandetan ikusiko duguna, Bai, ikusi, ligan ze estropak ikusten nahi gehan, lau talde maila oso onakin daude, eta, detalle txikik erabakiko gu, eta, ikusi behar, tanden sosketa, eta geokaliak eta ere bai, eta, guzaiatuko gure lana aldan ondo nahitea, eta, bigarrengo igandea bintza bizik aiatzean. Hori horrentzat, bikoitza gaurko zoriontasuna, neskak ere barruan, Bai, guen dela gutxi enteratu nahiz, eta, postekoa da ez, urte guztienan ikuste ditugu lanian, ilusio jondi jakin, da egia zen postegea eta menezi gue. Eskerrik asko, suerte. Vale. Iñaki Errasti, arraunlari bikaina. Zeinen iarra, dagoen, Alaxe dauba, iarra. Eta protagonista gehiago, eta denak sosketari begira, gure asmoa hori ere zuei zuzenean eskaintzekoa da. Eta saiatuko gara, hori ere zuzenean zuei eskaintzen.
tartetxo bat ere badugu, iragarkientzat, eta hauxe izango da behar bada momentu egokia. Ikusentzuleok tarte txiki bat, eta berehala protagonista gehiago kai aldean, eta erne sosketa ere zuzenean eskaini nahi dizugu. Agurterdi berriro ikusentzuleok, Donostian gara, emakume eta gizonezkoen zailkatze saioak bukatu dira, emakumeetan Ibaika, Zumaia, Orio eta San Juan zailkatu dira, gizonezkoetan Kaiku, Bermeo, Hondarribia, Orio, Cabo da Cruz, Portugalete eta San Juan hauekin batera Donostia gizonezkoen lehian datorren igandean. Guazen protagonisten bila, Kaiku izan da gizonezkoen artean gaur azkarrena, eta Laister izango ditugu bere entrenatzailearen azalpenak hor kai alde horretan. Sosketaren zain ere bagaude, zein garrantzitsua txanden sosketa hori datorren igandeari begira Ibon Gaztainazpi. Nik garrantzitsua bere bizikoa, dagoen berdintasunarekin pentsa gaur bertan, lehenbiziko biak, Kaiku eta Ordei bai, segundo eta 38 egunenekotan, hori da batez, eta nik uste dut, aurtengoa uretan noski egin beharko da, baina begira, handia esan behar dute, sosketan erabaiko dela asko eta asko. Baina dena ez da, Ibon? Dena ez, baina berdintasun honekin... Papatean hasi gara dana sosketei buruz hitz egiten, eta gero uretan egin behar da. Garbi dago, egitezuenak ez du eramango, baina sosketan suerterik ez daukanak ere ez, 3 sosketa falta dira. Sosketa guztietan suerterik ez baduzu, mirari bat egin behar duzu bandera. Hori da. Hemen kontua da, ez dala bakarra. 3 sosketa direla, hori izatetan hemen kontua. Eta gaur ere erlojupekoak gauza gutxi ditu, gauza asko, lehen zate baterako, lehen esan da esan ari ginen, Kaiku aurten badatorrela, alegia poparean. Asko abil poparean, asko. Beste, hori konfirmatu du, Urdaibai puntu batekin zegoela, bai. Brankaz, barkatu, Orio eta Hondarribi 10 eta 14, eunenekorik ez dute hartuan, 10 eta 14 bientzat lehen luzearen amaieran, berdindurik. Gero Kaikuk 10 eta 15, segundu bat gehiago. Bermeok 10 eta 17, San Juanek 10 eta 18, joan ikaragarri joan da gaur San Juan. Pasei San Juan asko. Eta gero Portugaletek 10 eta 21, Kabok 10 eta 26, eta 10 eta 28rekin Astillero eta Zierbena, baina etorri 9 eta 23 Bermeo, eta 9 eta 23 baita ere Kaiku, eta 9 eta 26 Cabo da Cruz, aurrera Xabirandu eza. Bai, hemen da gure inguruan Jose Luis Korta, berehala izango da gurekin. Beti bezala, badakizuek gizon hau ezagutzen duzu ez dela geldik egoten, eta oraintxe hitz egingo du gurekin. Oso pozik ikusi dugu orain arte, eta pentsatzen dut Jose Luis Korta, zorionak, favorito zinaten sartzeko, baina gero sartu egin behar da, eta gainera denborarik onena markatuz. Bai, ondo, guztua hori izan sartzea eta problemik ibiltzea, eta bez ikusi da bat eumiko nahi malima dugu. Pasa deu, aurtengo gaurko kuartia pasa deu, eta igandako pentsatzen, tandetan da balizakin da suerte pixka bat egun, da ikusten da hor favorito tarten hor esango dela gerra, alkarren arten, irutzen zait beste tarte pixka batera da bela. Baina hemen inoin horzot eskudatzek hemen pixka-pixkazuk askite bali mazu, zintzartzen da aurretik da zailatuko gauzak azkeneko estropetan traineru ondo dabil, eta ikusiko du, datorren igandean oto xubiltzen dela ondigan. Azte lehia espero dan datozen bi igandetan, batez ere Orio, Hondarribia, Kaiku eta Ordaibaren artean, batez ere lau oiarren artean. Aurten denek mugitu dituzte banderak, irabazi dituzte banderak, tarteak txikiak izan dira. Akaso igandean ez da esango zenek irabaziko duen, baina ikusten liteke zenek ez duen irabaziko. Esan liteke baten bat, zerbatik eta suerte txarra dolako kaliak ino, balizak ino, sozek askiatea zaiolako, egualdiak ez dakiz egualdiak esango ditugu, baina ikusten da lau tripulazioetan momentuan estropa puntualetan alkarrekin jungenen diferentzi txikiak esan dela. Pixka diferentzia egintzian zautzen azkeneko larguan olatu hartu genulako, baina azkeneko momentu hartan ginen lau tripineroak alkarren kontra lepua etenen, eta ikusten da diferentzia txikia diela momentuan, da ondo nazmatzen dunak eta suerte pixka dunak, irutzen zat bere aldea jarriko duela igandea bandera. Esperantza, bandera amateko? Ez batza beti izaten da horrekin ilusiok ez dugu helduko, ez denuke momentuan danok berdin atako gera. Gero atako ditugu konklusioak estropa bukaeran, zenetakan hobeto, zein dugu gaskiago. Baina zailatuko gea, irutzen zait trainerua azkeneko estropetan, puntualetan ondo dabilera, eta zailatuko gea igandean gure talla ondo namaten da, nahikoa dan ez dan.
Bestela gaur beste zustekorik ez, indartsuena sartu dira zure ustez. Bai, hor genekan jartze genuen, San Juan jartze genuen, zare portuke tripulazio bazekan, ez zaizo azkeneko estropetan ondo atera, baina iritzen zait hor dala. Eta gero esaten da, kanpoan gelitzen dianak, diferentzia txikia esaten diala, baina hau da urteroko kontxako legi hau da. Zazpi sartzen dira eta beste dena kanpoan gelitzen dira. Donostia barruan esango igandian, baina urtero pasatzen da hori, iritzen zait, ez da lazari beste munduko gauzarik esan, esango zan nobedadia, hori jo, Ondarro Bila, Bermeo gu, betako gelitu bazan, esango zan sorpresa, baina beste gaintzen itzait, bastante normala. Akaso beste mazartu liteken hor zazpigaren zan, baina alparik handa, hemen kilometroak gaintzen du eta horre balio du. Eskerrik asko, Solai. Gero arte bai. Bermeotarrak ere hortxe datoz, eta aurten tarteak izan dira, aurreko urteekin konparatuta handiagoak eta batipat leheno Susan Núñezek aitortu du 8garrena gara, tirangoak kanpoan geratu gara, baina onartu behar dut 8garrena garela, baina urrutik ibili garela. Segundu tartea oso handia izan. Hori da, gaurko zailkatze probak utzi digun beste datu bat, horixe, aspaldi ez bezala gaur 8garrengoa, nahiko urruti, 7garrengotik porroka horretatik, nahiko urruti geratu dela. Aurrera, Xavier! Bai, protagonista gehiago, hemen Iker Zabala, Bermeoko arraunlaria, veterano askotan ikusi dugu hemen, eta beste behin ere, hemen izango zara datozen bigandetan, zoriona lehenengo. Eskerrik asko. Nolako estropa izan da, espero zen dutena, ez da? Nahiko peligroso da itxosue. Azkanien kinila guztitan sartzin dizen tripulazio sartun diez, zentzu horretan ez dagoen sorpresarik, baina gaurko egune nahiko peligroso onda. Ramutan eta nahiko lasa ditun gara, eta estropa nik uste dut nahiko txukuen egin dugule, ez dutu barik, eta ia ametik eta domekara apurbe mejoraten badugun, eta ia hor egon behar da fin. Ze espero dezakegu datozen bi igande hauetan, batez ere lau oiarroiekin azte estropada, ez? Ikusten dena berdintasun handize dauela, hor lau trainero ongo gara 10 segundutan barruen, eta ia hor, espa gabiltzen erdilo eta nahiko bizi torten bagaran. Asmo izango da, lehenoko igandean bizirik urretatik. Estropada bandera hau iragazteko, lehenoko igandean ezin dozu segundo askorik galdu, sino bandera alde egingo dau, gure asmo izango da ia alba dugun. Bentajak edu bigarrenari, horretarako ikusten da ez, nahiko gatz dau. Matemat ikusten duzu lauren artean besten gainetik ez dala? Ez, ikusten da ez hor, lautraino gabiltzor nahiko parekatasun handizegaz, ikusi behar da kaletan ze alde dauen, baina kaletan eta espa dauen alde handiegirik, lehenoko igandean ez da hongo beri handiegirik. Eskerrik asko. Izo hori. Istutu gabe, esan du momentu batean. Hori esan du, eta sinistu egin beharko diago. Deigarria iruditu zait. Eta nire horrela esan du sinistu gabe. Eta beste arrazoia handi bat ere esan du, hemen bandera eraman nahi duenak, igandean bizirik atera beharko du, eta nik uste dut estropada honek hori duela. Gaur lehenbiziko baea. Langa, hori da. Lehenbiziko baea pasada, zazpik. Urrengo ere pasa egin beharko da, eta erabaki Horrezko txandara sartu, baina tarte txikiarekin gainera. Hori da, hemen irabazi arte ez galtzea izaten da kontua. Aurrera, Xavier! Eta beste protagonista bat daukagu hemen, Kaian, Joseba Munarriz, Hondarribiako patroia, lehenengo zorionak. Eskerrik asko. Nola izan da estropada, kanpoa nahiko zikin, zehola esaten ari dira? Nahiko zikin eta moldatu behar ez. Estropa hauak izan den askotan, galtzeko asko eta irabazteko gutxi. Asko ematen zu jokatek ginela eta azkenen kontxa sartu gara, kontxan gaude, eta iganden beste burruka bat izango da, eta prest Hondarbila haber alden azkarren ibiltzen den berriz. Referentzia guztiak izan dituzute gaur? Referente guzti, baina, referente txarra ematen maizute horre moldatzea txarra, jakin egun gure eguneko eman barren gula kanpoaka, eta ala izan da, eta oso ondo ibile gara kanpoa. Gero barruak igual ez gara ondo moldatu, guztoa egin dugu lanakin eta barrun gaude. Zer ikusten dugun datorren igandean, Hondarribia da azken irabazlea hemen, azken bandera eraman zuena, eta ligako liderra ere bai. Favorito da edo parean lau oiarrak? Lau oiarra paren ez, ni uste suerte asko izan behar dela iganden, eta kalekin eta tandakin zein dakan suerte asko horri bilekoa bandera irabazteko. Eskerrik asko eta suerte. Zuei. Kale sosketaren zain denak, kale sosketa hori udaletxean izango da orain, eta hor gure kamaratxo bat ere bada.
Beste erreparatu beharrekoa, Mikel, Asko atzeratzen espada saiatuko gara, hori zuzenan ematen. Eguraldia, jakina egu. Ez da berdina izango inolaz ere, gaurko giroarekin aritu, giro bareagoakarekin edo iparmende baldeko temporale batekin. Hori ere erabakigarria, dagoen berdintasunarekin eta bat. Eta bestetik aipagarria iruditzen zait, lau horien artean, lau favorituen artean, bazen esaten zuenik akaso Urdaibai eta Kaikuk, bai, liga nahin beste estutu gabe, eta gaur kontxan freskotasun puntu bat hobeagorekin etorri ote diren. Gaurkoak behintzat hori ez du ezestatu. Eta erlojupekoan Hondarribiari 7 segundo, hori 9 segundo terdi, bueno, diferentziatxoa ere bada. Bueno, nastu espanaiz beste datu bat emango dugu, sosketaren aurretik, playoffa dela eta. Playoffean, Astillero, elegiteak elegite, Meira, Getaria, Zumaia eta Amegrobe izango dira. Hoien artean Astillero gaur azkarren 20 eta 11, Meirari 2 segundu. 10garren izan da Astillero, 12garren Meira. Getariari 17, Getariarrak 14garrenak izan dira. Zumaia 16garren 19ra eta Amegrobe 19garren 26ra. Hau, datu bada, ez da erabaki horra. Baina guztiek esan dute. Test bat, playoffari begira, beti da, sailkatze estropada hau. Eta hor zuloa ikusten da, Meira eta Getariaren artean ikusita gaina biak. Astillero nola ez. Bi txapeldunak. Meira ere bai. Meira Galiziako txapelduna eta Getaria Kailigako txapelduna. Hori esan egin dute, verbalizatu egin dute, gaur test bat zela. Patxi frantzesek ere bai, gorkak ere bai. Zagututa jende hau kontxara nola etortzen den, erlojupeko batean, hori ni uste dute aipagarria dela. Uste dute lankideok irudi polita hauek ikusten ditugun bitartean, behar bada lehiatilan edo aukera ederra litzateke, baina sosketarekin hasi bezain pronto Erner ibiliko gara jaun Andreok. Azpitik jarraituko dugu eta hasten direnean sosketarekin hori zuzenean jarraituko dugu. Bien bitartean hemen, irudirik aipagarrienak, politenak, Zarauztaren enbata ikusi duzu hor, une batez, eta enbata, bere mailan, Zumaia 16garren, 20 eta 30, eta Zarautz 20 eta 32, kae biko txapelduna, adibidez, Ondarroaren aurretik, eta Ondarroa 4garrena izan da. Kae bat ligan, Amegroberen aurretik, playoffean arituko den ontzi bat. Txapela gentzeko modukoa. Bai? Sarreran esan dugu, helmugan eta oso denbora politia. Bai. Decía que, como bien bueno, sabréis, hor dira datuak. Los clubes que han quedado eta berehala sosketa para las regatas de los próximos domingos en la modalidad femenina han sido Ibaika Jamones Ancín, Zumaia Salegi Jatetxea Itziar, Orio Baby Auto y San Juan Iberdrola. Zorionak klasifikatzeagatik, muchísimas felicidades y muchas gracias por participar en la regata. Antolakuntzaren batzuk, varios de organización. Bueno, sosketa pitin bat atzeratuko da, beste ohar batzuk orain antolaketaren aldetik gauzak antolatzeko eta hori ere beharrezkoa da. Ikusi dugu estropada aurretik nola Lasurtegi jaunak lehiaketa batzordearen izenean, bada espadan, hor aldamenean ikusten duzue, Lasurtegi jauna, bada espadan berdinketa balitze ere nola eman duten ohar bat eta azalpen bat, berdinketa hori apurtzeko. Oso egokia, ekarpena, horrelakoak asmatzen ez dutenean ere kritikatzen ditugu eta ondo egiten dutenean. Araudian izango da hemendik aurrera, bada espada. Ikusiko da, bale? Irailaren 13an, igeri proba egongo da badian. Banatu zaizuen dokumentazioan, ordutegiak eta planoak aurkituko dituzue. Sosketa atzeratzen ari da, estropada amaituta handik ordu erdira, izaten da sosketa ekitaldia, baina antolaketa mezu batzuk ere bai. Zale guztiak erne, zer emango sosketak, eta... Aipa dezagun, normalki, gehienek edo guztiek lehenbiziko txandan joanea izaten dute, ia beti hobea izaten delako, zergatik, haizeak normalki hemen bizigaren toki honetan, haizeak gora egiten du, eta normalki lehenbiziko txanda baldintzaldetik bigarna baino hobea izaten da. Orain, tarteka tokatzen da alderantzizkoa ere, batez ere hego haizeak eta direnean, eta bestela ere bai, tokatzen dira. Hori ez da matematika, Kai aldean bien bitartean, ontziak bildu, batipate aurreko multzuan eta aritu direnak, eta emakumen estropadan aritutakoak, eta poliki irten egin behar,
Horregaitik antolaketako arduradunen mezuak ere bai, hemen ontzi festa ikaragarria izaten baita, pentsa ezazue. 24 gizonezkoen mailan gaur, 8 emakumeen mailan, 32 guztira, eta begira nola diren hor denak antolatuta, zuzen eta egoki, eta jakina orain pazintzi pixka batekin, irten egin behar. Goizean nabarra hori eman dute, treneru guztiak, atoi guztiak, remolkeak, itxaron dezatela horri ikusten da, jendea pilean, eta badira goizean goiz etorritakoa gaur, goizeko 6etan da 7etan eta etorritakoak, eta garai batean, azken aldien ez dakit, baina Orion behintzat, bezperatik etorriak ere bai, tokirik honen hartzeko. Oraindik ez dakit, hori ohitura mantentzen duten. Tokirik honena eta gainera garaipenak lortzen direnean izandako toki hori izaten da estimatuena, Ibon. Hori da, bai jauna, Antxe arranpalaren gaineko, trampalio txikian, eskaliren ondoan. Bueno, bere ala zozketa Jaun Andreok zuzenean ari gara, Donostiatik gogoratu. Emakumeen lehian gaur, Ibaike izan da azkarrena, Zumaia Orio eta San Juanen aurretik. Postutzen gehala nola atedan estropada osua. Hemen Lasurtegi jaunaren azalpena. Datorren igandeko estropada berdin ateatzen dan. Eta zorionak guztiai. Decía que poca cosa tenemos que decir por parte del comité de competición, sino felicitar a todos y felicitarnos todos por cómo ha ido el transcurso de la regata y esperar que la próxima jornada se desarrolle de la misma manera. Nada más. Ea ba, orain bai uste dut, honekin zozketaren estropadari buruz hitz egiten bukatu dugu. Mila esker. Emakumeen lehiari Oraintxe bertan esan digute, pixaketa bukatu dala, orduan gizonezko estropadarekin hasiko gea. Nos acaban de avisar que ha finalizado el pesaje sin ninguna incidencia, con lo cual comenzaremos con la regata masculina. Zortzi arraun elkate ditugu, Donostiarrak, eta hauekin batera gaur txartela lortutako zazpirak. Kaiku, Bermeo, Hondarribi, Orio, Cabo, Portugalete eta San Juan. 19 eta 56koa izan da gaur baliogarria gertatu den kronoa. Tiran 8:20, tiranen denbora. Baina 12 segunduko koska izan da eta hori beste urte batzutan ez da gertatu. Mina ematen du 8 izateak, baina Suso Núñez, Galiziaren ordezkariak esan bezala, mina bai, baina onartu egin behar da, besteak bizkorragoak izan direla. Adibidez lehengo urtean Astillerok, 8 izanik, 7 baino, 80.000. Zein izan zen igaz justuan sailkatu zena? Tiran, eta irabazleare Hondarribia, iruditzen zait, 5. eta denboretan ere, arrokeriari gabe zelkatu. 35 egin zuen, 5. Gero San Pedroko 36, Tiraneko 37, irura sartu ziren, eta Astillero alderantziz kanpoan, 80.000 euskeri bat, baina horrela izaten dira gauzak. Alde horretatik, berdintasun gehiago nik uste dut, espero genuela, eta ziabogan ere, hortxe elkarren gainean ziren guztiak, Arrauntzaleak badoaz, kirolariak ere bai, pixaketak eta dopinaren aurkako kontrolak eta egin beharreko denak eginda, eta bere ala zozketa, hori nahi genuke behintzat, hor Jose Luis Korta bere laguntzaileekin. Hor lan pixkateri izaten da, arraunak txukun jarri, ontziak arbitu orain ez, baina remolkea ondo jarri, ondo orekatuta, gauzak txukun, eta gero haue ganera hemen ikusten dugu atoia remolkea, baina furgonetak beste aldean dira, eta gero ez dakit eskuz eraman beharko ote dituzten remolkeak edo furgonetak hor barrura kaira ekarri arazi. Ea ba, argibide guztiekin amaitu eta zozketa egiteko moduan diren antolaketako ordezkariak. Horixe da arrauntzaleak orain jakin nahi duena. Nola banatuko dira txandak datorren igandean, hori da jakin behar duguna, pentsatzen dute kai aldean egon ezin ere izango dela. Eta oharrak ematen eta beste antolaketa mezuak zabaltzen ari dira udalean, eta ea lehen bailen zozketarekin
Azteko moduan garen. Kastreina, zailkapenean ikusten dut orain, goiti bera begira jardun da. Kastreina azkena. Eta deigarriena. Kastroko mutikozkorrak esan didana. Ea azkenak ez garen, bai, azkenak bai, eta nola gainera, Ibon? Pentsa, 2 minutu eta 48 segundo galduta. Azken aurrekoak, Santoñak, berrogei eta 10. Bai, ikeragarria, Castrorena. Lehen, 1988an, gora egin zuen bezala, suziri bat bezala, orain gainberan doa argita garbi, eta okerrena da, etzaiola erremedio hori ikusten. Eta 2. mailara jetxita, KAB Ligan. Berakada horri, etzaiola bestelako. Hala ere, markaren jabea da. 18-29 egun bakar batera, 2 egunetara, 18 eta 13. 2006an, kuadrilla historikoak. Hori da. Araba, hemen bolatxoak. Poltza batean, sailkatu diren zazpitaldeak eta la Donostiarra izenak sartuko ditugu. Eta beste poltza batean, zenbakiak batetik 8. Introduciremos en una bolsa los nombres de los clubes clasificados y el de la Donostiarra. En otra bola, numeradas del 1 al 8. Ateratzea sailkatu diren kluben delegatuek egingo dute eta banan deituko zaie alfabetikoki. Prentzarako eman duten izenaren arabera. La extracción será realizada por los delegados de los clubes clasificados y el delegado de la Donostiarra, a los que iremos llamando por orden alfabético, según el nombre comercial para prensa. Batetik Laura, bitartekoak, lehenengo txandan osatuko dute. Los clubes emparejados con los números 1 al 4, inclusive, compondrán la primera tanda. Bostetik 8 bitartekoak, bigarren txanda osatuko dute. Los clubes emparejados con los números 5 al 8, inclusive, compondrán la segunda tanda. Pentsatzen alduzu, lau handiak, tanda erdi tokatzea, Mikel. Hasiko gea. Litekena da hori ere. Uraxe, izango litzake polita. Eta non jarriko ditugu? Bigarrengoan. Bigarrengoan, pixka duerdintzeko, ez da? Ea ba. Bai? Bale. Atzerapenarekin, baina badoaz. Gaizki. Bale. Bermeo Urdaibai. Uriarte, ordezkari veteranoa badoa. Ea zer atera duen. Kaiku primera tanda. Kaiku aurrenengo txandara. Bigarren zenbakiarekin. Horrek ez du zer ikusirik, Ez da hori baliza zozketarako balio. Kaiku lehenengo txandan, bigarren zenbakia. Número 2. Bigarren zenbakia, hori garrantzitsua da. Ez bigarren kalea igandea. Hondarribia, Orsa. Garrantzitsua da. Arribiko ordezkariak aterako du orain, bolatxo parea. Orio, número 6, segunda tanda. Orio, bigarren txandara doa. Orio, 6 zenbakia. Orio, número 6, segunda tanda. Beraz, lau ondiak ez dira elkarrekin joango. Kaiku Ambilan. Olmedillo jauna. Portugalete, número 4. Portugalete ere lehen txandara. Portugalete, lau zenbakia. Número 4, primera tanda. Javier González gustora izango da. La Donostiarra. Bermeo, número 1, primera tanda. Ara. Bermeo, bat zenbakia. Número 1, primera tanda. Bermeo, Kaiku eta Portugalete, lehen txanda. Portugalete, Eulen. Ea ba. Momentuz Orio bigarren txandan, eta Hondarribi ere bigarren txanda. Gipuzkoaren txanda. Hondarribi, Orsa, Zazpi, zenbakia, número 7, segunda tanda.
Lau favoritoetatik bi lehenengo txandan, bi bizkaitarrak, gaur aurretik ibili direnak, Bermeo eta Kaiku, Portugaletekin batera, bigarren txandan, Orillo eta Hondarribia oraingoz. Cabo da Cruz, número 3. Eta Cabo lehen txandara. Hiru zenbakia, número 3. Primera tanda. San Juan eta Donostiarrak bigarren txandan. Hori bai izango dela Goitibera, Gipuzkoarra, bigarren txanda. Bueno, ba... San Juan, Iberdrola. Zehaztu egingo dugu, noski, ikusi egingo dugu hori, nola doan, baina... Badakigu zer datorren. Ara, arraraz jauna San Juan, Iberdrola. San Juanen Bost txartela. zenbakia. Eta sortzigarrena Donostiarrentzat izango da. Eta Cabo ez dagoen... Gelditzen da. Tal, pues gelditzen dana norbait atera mesedez ateatzeko. Donostiarra, bigarren txandan izango da. Lehenengo txandan Jaun Andreok, Bermeo, Kaiku, Cabo da Cruz eta Portugalete. La Donostiarra, bigarrengoan, 8 zenbakia, número 8. Hor izango dira, San Juan, Orillo. Horrela gelditu da. Hor da lehen txandari dagokion zerrenda. Horrela gelditu dira igandeko bi txandak. Lehenengo txanda. Bigarren Bermeo Urdaibai. txandako datoak ere, berehala izango dituzue pantalla. Zuzen-zuzenen jarraitu dugu, Donostiako udalean, atzerapenez egindako sosketa hori. Eta bigarren txandan, San Juan, Orio, Hondarribia eta Donostiarra izango dira lehian. Eta honen beste, zamaitutzat emango dugu gure emanaldia. Sara Gandara, luzea izan da, tentsio galanta, ordezkarien armailan, eta azkenean era guztitako aurpegi eta sensazioak, ez da? Egun luzea bai ordezkarientzat, arraunlarientzat, baina baita guretzat ere, Mikel, ordu asko eman ditugu hemen, eta, bueno, dagoeneko bukatu da lehia, badakigu jada zeintzuk traineruk lortu duten sailkapena Kontxako 119. Bandera jokatzeko, eta nesketan ere bai jakina, ondo ikusten ari zareten bezala orain ordezkariak ja Donostiako udaletxean zeuden, zozketa egin berri dutelako, eta giro ezin hobean jokatu da gaurkoan, baita ere egia esan getariarrek zerbait aipatzekotan, nahiko haserre ikusi ditugu, erreferentziak eta ez zituztelako behar bezala jartzen, baina bestela, giro ezin hobean ospatu da gaurko sailkatze estropada, Mikel. Ederki bazara, eskerrik asko baita ere Kaian izan den Xabir Andueza lankideari, igandean hemen izango gara denok berriro, Ibon Gaztañazpi, zozketak bi favorito kokatu dizkigu lehenengo txandan, Bizkaitarrak, hoiekin batera Portugalete eta Cabo, lau Gipuzkoar bigarrengoan, Orillo eta Hondarribia hor tartean. Bueno, hasi garela gauza ikusten, gaur, hau estropada honek irakurketa askotarako ematen du tesio oso bat egiteko, nik aipatuko nuke zera bat titular bakarra ematetik portu barruan, gainerako lau gehi bi horiek asko ematen genituen, nesketan Orio, eta gero banderarako zera hortan, lehenbiziko txandan joate horrek ematen duen konfiantzeko patxara, banderari begira, Kaikuk eta Urdaibaik badute, orain, lehen ere esan dugu, hori ez da matematika, eta hemen gero, zozketak, eguraldiak, txandak, gero hemen arropagantzi, eta hor, egin behar da. Arrauna hartu eta ekin. 20 minutu luze egoaten dira horre, gu hemen gozo aritzen gara, baino hor egin behar da. Oso ondo, Jaun Andreok hauxe izan da gaurko zailkatze estropadak emandakoa, zailkatuei gure zorionik beroena, eta gure bultzada, gure aupada, gaur burua makurtuta, azer xamar etxera joan diren guztiei. Eskerrik asko, ondo bizi eta igander arte.